Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Gaur, Lizarraldera etorri gara, lehen da bizi Zurukoain herrian egon gara Amarau Makrame proiektua ezagutzen, eta gero Larriongo herrira joan gara berezi proiektuarekin hitz egitera. Gehiago jakin nahi baduzue, etorri nirekin! Kaixo, Izia! Kaixo, Maia, zer guz, oso ongi. Aizu, etxe polita. Bai, oso polita da, gira esan da. Hemen, zaude, lanean? Bai, sartu, erakutsiko dizut. Musikarekin eta guzti, gustora. Hemen nengoen tailerrean lanean. Half of my body's fire, half of my body's love. All of my body's fighting for destroying me soul. This is the moment, feeling it on the street. Give back the power to the people I was here. Egunon Itziar. Kaixo, Maia. Zer moduz, azaldu pixka bat non gauden. Gaur leku desberdinean ikuste dut, ez? Zurukoainen gaude eta Makrame estudio batean. Hemen aurkezten dizuet nire estudioa, hemendik sortzen dira makrame enkuadernazio eta gauza desberdinak sortzen dira. Hemen nire ideiak forma hartzen dute eta bai, Zurukoainen herri txiki batean. Eta nolakoa da herri txiki batean makramea egitea? Egia esan, makrameak daukan alde ona da edozein lekutara eraman dezakezula. Eta behar duzun gauza bakarra da taula bat eta ariak edo, gero beste material desberdina. Baina egon nintzen nire lehenengo 6 hilabeteak makramea egiten furgoneta batean, orduan orain herri batean eta estudio batean egotea da mansio bat izatea bezala. Eta erraminta pixka bat azaldu. Esan duzu taula bat, baina zer egiten da taula honetan? Nik daukat taula, baina gero badaude beste pertsona batzuk lotzen dutela aulki batera, mahai batera, gero hori bakoitzak badu nahi duen materiala. Baina nik adibidez daukat taula hau pintza honekin, eta honek daukana da hemen heltzen duzula nahi duzuna. Adibidez, kasu honetan nik prestatu dut ja belarritako bat sortzeko, da hemen daukagun belarritako hau, duna deitzen dena. Eta hori, nik kasu honetan lotzen dut borobil honetara lotzen ditut ariak, eta gero lotzen da hemen. Eta ja hemendik hasten zara eskuekin sortzen. Gero erabiltzen den materiala bada neurtzeko ariak, badira guraizeak, alikateak, aria, gero hau da bukatzen duzunean erretzeko eta ixteko sortu duzuna, eta hori da oinarria. Gero, ikusten duzunez, mineralak eta bestelako abalorioak ere erabiltzen ditut. Hori da bakoitzaren sorkuntza prozesuan, baina oinarrizko gauza da korapilloak egitea. Eta hortik nahi duzun. Eta gero, ikusten dut makramea da pixka bat infinitoaz, itxi daiteke edozein lekura. Baina zer da egiten dena benetan? Zertan datza teknika? Teknika dira korapilloak. Gainera historian ikusten da munduaren leku desberdinetan naiz eta haien artean harremanik ez izan makramea egiten zela, ze azkenean oinarria da korapilloak egitea. Baude korapillo desberdinak, baina azkenean da sortzea ehundu bat, eta oinarria dira korapilloak. Bai. Gero gauza da... Bai, supersimple. Gero hartzen zara Gero ikusten du hemen, egin aldaitezken gauza guztiak, baina... Nik horregatik kurtsoak ematen ditudanean, beti esaten dut, zuk behin jakinda korapilloak, gero zure sormenarekin egin dezakezu nahi duzuna. Eta gero, horretan ere sartzen da, erabiltzen duzun materiala, hau da milimetro batekoa, baina erabiltzen baduzu 5 milimetrokoa, bagian egin dezakezu mazeta bat jartzeko eta zintzilikatzeko zerbait, edo tapiz bat, edo arropa inkluso ere egiten da, honekin, orduan. Eta, proiektua du izena, Amarau Makrame. Zergatik, hitz hori edo... Elkartu nintzen lagun batzuekin,
eta batean batek esan zidan, ze nik esaten nien, badaukat zerbait, nik daukat armiarmei adibidez kristonfobia, eta esaten nien, nahi du zerbait armiarma sarea, edo zerbait, ze nik uste nire harremana hobetu behar dudala haiekin, ez? Eta azkenean egiten dugu berdina, ze da ehundu, orduan haiek sortzen dute armiarma sarea, eta nik sortzen dut, hau. Eta orduan lagun batek esan zidan, euskaraz da armiarma sarea, baina ere amaraun da berdina. Eta entzun nuenean izan zen, amaraun. Eta saretzari buruz, herri txikietan eta horrela, zein da zure pentsamendua? Baja bat hartu nuen, furgonetara joan nintzen bidaiatera, eta hasi nintzen, eta nengoen ni bakarrik nire proiektuarekin. Baina gero behin ona etorri nintzenean, eta hasi nintzenean ikusten, zenolako proiektua zeuden nire inguruan, ikusi nuen beharrezkoa zela, behar nuela eta uste dut behar dugula orokorrean saretzea. Eta orduan hasi nintzen, pixka bat ikusten ze proiektu desberdin zeuden, gero ere nire lagunek proiektu desberdin asko dituzte, eta ikusi dut haiekin hitz egitean edo partekatzean hemen bizi duguna zerbait sortzen duzunean bizi duzuna, ez partekatzen duzunean, egiten da bidea eramangarriagoa. Eta orduan hasi nintzen nire bizitza saretzen, sartu nintzen denendakon, uste dut ezagutzen duzuela. Bai. Proiektu desberdin pila bat ditugu, eta partekatzen duzu hori zer den zerbait sortzea. Gero beste alde batetik ere sartu naiz sendartean sarean, da elkartea, non gaude sartuta handia mankomunitateko proiektu desberdinak, danak artistak edo artisauak, eta, elkarlotuta dagoela. Eta hor ere ikusi dugu, azkenean gaudela herrietan sartuta, eta herrietako bizitza azkenean sare bat da, herri batean bizitzea. Baina bakoitza bere herri txikian sartuta bere etxean gauzak egiten, eta gero izan zen, guazen elkartzera, indarra hartzeko, kanpora ateratzeko, eta jendea gure proiektuak ezagutzeko. Batzuetan estudioak zurrupatzen zaitu, Claro, pila bat, bai, azkenean lan hau da nahiko bakartia, zaudezu zure buruarekin, zure gorputzarekin egiten, eta nik ikusten nuen ordu pila bat eramaten dituela bakarrik. Ikusiko dugu pixka bat nola saretzen diren korapilo horiek eta nola egiten diren... Makrameak daukana, hau kurtxotan praktikatu du pila bat, eta ja daukator sartuta. Kurtxoak eta egin dituzun edo... ostras, azkenean horrelako produktuak egitea behar du. Nire kasuan adibidez, izan zen guztiz autodidakta, gaur egun interneten ikas dezakezu nahi duzuna, gero orain nik kurtsoak ematen ditu dela, pena ematen dit, interneten bidez ikasi izana, baina ni hasi nintzen nire denbora horretako pixukideak ariak zituelako eta utzi zizkidalako, eta hasi nintzen bideoak ikusten eta horrela ikasi nuen. Kopiatzen basaten nuen, orain egin nahi dut ilargi bat, eta ikusten nuen nola egiten zen. Orain eraztun bat eta horrelakoak. Asmatu zuzu zerbait, oso polita da zerbait asmatzen duzunean, eta esatuzu, hau ez dut ikusi inon, eta egin dut nik, ez? Adibidez, orain erakutsiko dizudana, Marrokosen nengoela furgonetarekin, ere hor dituzu estimulu visual pila bat, eta beste kultura bat, bitxiak dira beste modu batekoak, eta orduan hor, gainera desertuan geunden, eta esaten nuen, sortu behar dut hemengo zerbait. Eta orduan atera zen hau, dela gainera gehien saltzen denetarikoa. Hemen ikusten dut arkitektura eta dena reflexatzen. Claro, hor dago, bai. Eta, azkenean, sorkuntza prozesua ez da batean agertzen da definitiboa izango dena, ezik eta honek daukana, egin dezaken ustuna da, korapilloak egin eta desegin. Orduan, sortu dezakezu zerbait, rollo bat da desegitea, baina horrela da, baina egin dezakezu kriston lana eta gero esan, ez zaigu guztiz gustatzen, eta orduan atzera, bai. Edo askotan, hortik ateratzen dira gauza honak ez ere, desegitean. Eta herri batean egoteak, uste duzu laguntzen zaituela sortzera? Azkenean herri batean bizitzeak moteltzen du bizitzeko ritmoa. Orduan horrek ere ematen dizu espazio gehiago zure buruari sortzeko.
ze azkenean hiri batean gaude 10.000 gauza egiten, estimulo pila batekin eta askotan deskonektatutak, ez? Eta orduan herri batean zaudenean, Nola aterako ziren makrameak egingo bazenu metroan, ez? Metruko ordu erdiko bidaia horretan, igual desberdina izango litzateke. Bai, seguro, bai, eta seguraski azkarrago, estresatuago, eta bai. Edo agian ez zen sortuko eta agian egongo nintzateke lanean fabrika batean edo ez dakit, ez? Horrelako zerbait, gero azkenean hemen, dioguna, lagunak eta ingurukoak ikusteak ere, ematen dizu baimena hau egiteko. Zure buruari ematen diozu baimena, eta agian hiri batean diru pila bat behar duzula bizitza on bat izateko, agian hor ez daukazu espazioa honi eskaintzeko. Ze azkenean honek behar duena da denbora. Hori, ikusten dut, hemen atera dituzula produktu, ez dakit, estrella diren edo pixka bat gehien gustatzen zaizkizunak. Egia esan, hau atera dut, ere azokak dira proiektu honen alderdi oso garrantzitsua. Ze azkenean, ni Instagramen nago adibidez, baina hortik salmentak momentuz dira nahiko mugatuak, ez? Eta orduan ere erakutsi nahi nuen, ez ahazteko azokak duten garrantzia nire proiektuan. Hau jarri nahi nuen gainera, ze nire proiektuak daukan alderdi garrantzitsua bat da birziklapena, berrerabili aurkitzen dudana, pixka bat noski ariak dira ariak, eta jazta, baina gero ere adibidez bigarren eskuko materialekin ere sortzea, ez bestelako lepokoak edo denakoa. Eta hau adibidez da margotzeko maletin bat, eta orduan ere nola aldatu genuen, nola jarri genuen materiala erakutsi ahal izateko azoketan. Eta hau da, erakusteko, horrela erakusten ditudala nire gauzak, hau dela nire espositorea kalean nagoenean. Baina, noski, hemen ere dago denetarik, badaude giltzariak, badaude pultxerak, badaude eraztunak, mineralekin, gabe, orduan, uste dut nahiko representatiboa dela. Ni makramearekin nago, baina gustatzen zait ikusten dudan guztia, eta gustatuko litzaidake ikusten dudan guztiaz jakitea. Eta orduan hasi nintzen lagun bateko azekien nago egiten, eta erakutsi zidan egun batean, eta pila bat gustatzen zait idaztea, eta ikusten nuen horrelako detailetxo bat sortzea, gustatzen zitzaidala, ez? Orduan hasi naiz ere libretak egiten orain enkuadernazioarekin. Hau da lehenengo produktua, buruan ditut ideia pila bat sortzeko, baina momentuz, erakutsiko izan. Eta, aldetu nahi dizun hori enkuadernazioa, nik uste dutela lanbide bat igual pixka bat galdu dela, ez? Edo imprenta handiak eraman dutena, eta horrelako gauzaketxoak egitea ere eskuz eta duen garrantzia. Eta gero jendeak ere eskertzen du hartzen duenean, eta esaten diet, ez daude perfecto, agian badago horriren bat ez dagoena oso ongi, edo ez, azkenean gauza gertatzen dira, edo hemengo aldea ez dago perfecto eta suabe, ez. Eta askotan jendeak eskertzen du ere hori. Esaten du, hor nabaritzen da eskuz dagoela eginda, azkenean hor zure libreta bat erabiltzen da gauza askotarako, baina askotan dira zure pentsamenduak, ideiak edo ez, hor jartzeko, eta orduan ere horretarako erabiltzea eskuz egindako zerbait, jendeak eskertzen du pila bat. Eskertzen dut, harik uste dut bilatzen duela geroz eta gehiago agian, ez? Ez dakit, gaur egungo kontsumo modua askotan nahiago dugu 10 kuaderno izatea 3 eurorengatik bat izatea baino. Hori gertatzen da, eta ikusten dut, ez? Askotan etortzen da jendea, eta ez da garesti, eta ez da garesti, hau da nire denbora, da agian zuk ez duzu ordaindu nahi, baina ezin duzu garestia denik esan. Enkuadernazioak makramearekin zer ikusiren bat dauka? Ez. Ezer? Ez dio. Azkenean jozten duzu alde bat, eta horraria dagoela, baina ez. Baina da, bai jartzen dio dela, adibidez. Bale. Jartzen dio nire makrame puntua. Bai, azkenean.
Claro, gero amarau makrame, hemen dago makrame pixka bat ere sartuta, ez? Dira material birziklatuak, erabiltzen ditudan oial asko gere dira arropetatik ateratakoak, birziklatuak. Hori bai daukala erlazioa bestearekin, eta saiatzen naiz, papera ere da azukre kainakoa, eta, soberan gelditzen den hondakinetatik ateratakoa, orduan, oinarria... Claro, nik egiten dut, orduan nigandik ateratzen da, eta zer ikusia dauka, bi modalidade oso desberdin dira, baina bueno. Mila esker, Itziar, nik uste dut bizitatuko zaitugula azokaren batean, eta ikusten ditugun zure produktuak. Primeran, ongetorriak izango zarete. Herrietako plazetatik? Bai, hori da. Kaixo, ongi etorri. Ondo, zu? Ongi ere bai. Pasa. Egunon, Edurne, aldatu dugu lekuz, etorri gara Zurukoainetik Larrionera, eta azaldu pixka bat zer dagoen hemen Larrionen, proiektu berezi dagoen. Bueno, hemen Larrionen orain dela urte batzuk, 2018an, sortu genuen berezi, mikrokooperatiba, berdintasun aholkularitza, eta sortu genuen nire ahizpa Bakarra eta biok. Geneukan superargi, txikitatik nik uste, herrian bizi eta lan egin nahi genuela, eta gauza zen nola, ez? Zer sortu hemen, guk hemen lan egin alizateko. Eta, biak geunden mugimendu feministan, berdintasun ikaskuntzak egiten, eta animatu ginen, hitz egin genuen TDR-ekin, eta sortu genuen gure mikrokooperatiba, bien artean. Orduan hemendik lan egiten dugu, bakoitzak orain bere etxetik, baina hau izan da guztien egoitza. Eta hori, hasi ginen gubiak, eta orain gaude lau bazkide, eta badugu beste pertsona bat kontratatuta. Eta beste bi praktiketan aurten. Eta zer lantzen da, esan duzu pixka bat, berdintasuna, baina zer lantzen duzu, hitz horretatik aurrera zer dago? Berezi da hitz joko bat ez da, berdintasunean ezitu edo berriz ezitu. Eta gure intentzioa zen sortzea berdintasun aholkularitza bat, non bazeuden batez ere bi ardatz nagusi, formakuntza alde batetik eta bestetik asistentzia teknikoa. Eta asistentzia teknikoa da batez ere egiten dugu enpresa, instituzioekin, udaletxeekin eta eskolekin edo institutoekin, eta da sortzea, adibidez, diagnostikoak, berdintasun planak, erasoen aurkako protokoloak, hori pixka lantzen dugu, baditugu gero beste gauza gehiago, prozesu parte hartzaileak eta bar, baina hori dira ardatz nagusienak.
Eta orain zaudeten lau bazkideak, zen arlotan edo, esan duzu, zure aizpa Karla eta zu zaretera ezitzaileak. Badugu denetarik. Vale, bai. Bueno, ni aizpa Karla ikasi zuen politika, ni gizarte langilea naiz, Paula da sexologa eta psikologa, Kris da historialaria eta Raquel da irakaslea. Osea, badugu denetarik, gero guztiak bai espezializatu garela berdintasunean eta intersekzionalitatean, baina bueno, badugu denetarik eta ukitzen ditugu arlo guztiak. Gero baditugu gure enpresan, guretzat oso garrantzitsua da, hemen zonaldeko emakume sortzaileekin sareak egitea, eta baditugu kolaboratzaileak, audiovisualetan lan egiten dutenak, ingurumenean, transfeminismoan, eta bereiekin egiten dugu lan. Arlo ezberdinak lantzeko. Eta nolakoa da berdintasuna landaremuan sustatzea edo lantzea? Alde batetik da polita, guk hasi genuenean topatu ginen berdintasuneko lanketa gehienak hiri ikuspegia zutela. Orduan gure erronkan nagusietariko batzen hori kartzea ez eta lurreratzea landa eremuan eta egokitzea. Eta hori erronka bat da oso polita, baina bai aldi berean topatzen ditugu resistentzia pila bat. Osea, bai badaudela eta egiten ari direla aldaketa pila bat eta oso pila bat, baina herrietan bai topatzen dugula herriak tradizionalak direla. Osea, matxismoa bai dagoela leku guztietan eta mikromatxismoak normalizatutak daude bai hemen eta bai hirietan, baina bai egia da hemen daudela rol oso markatuak bai. Nik uste dut ere bai izan daitekela, igual, jende gutxiago gaudenez, ez? Rol horiek leku hartzea igual errazagoa da, ez? Eta hori nola landu daitekeen. Osea, alde batetik bai ikusten dugu hori, dagoela hori oso arraigatuta ez, baina aldi berean ere bai ikusten dugu herriak oso eraldatzaileak direla. Adibidez, herri guztietan, gehien mugitzen direnak, elkarteetan ibiltzen direnak, gauzak mugitzen dituztenak, emakumeak direla, eta hori ere bai oso eraldatzailea da. Igual hirietan ez da inbeste ematen. Eta, eske daude bi aldeak, bai sentitzen dugu, badaudela aldaketa batzuk, eta bai daudela rol horiek apurtzeko inertzia bat, ez? Baina aldiz besteak ere mantentzen dira. Osea, dago. Bai, balantza badago ez eta saiatu behar dugu. Bai da, egia da gauza batzuk ez berdintasunean inguruan hitz egiten dugunean badaudela beste gauza batzuk igual bai zailagoak direnak, adibidez identitate disidenteak ez, kostatzen da gehiago hemen, sexilioa existitzen da, jende pila bat joan da bere herritik, bere identitateagaitik edo bere sexualitateagaitik. Hirietan hori ez da inbeste gertatzen. Hori bai, geroz eta gehiago badoa aldatzen. Osea, nire lagunak eta ezagun pila bat bueltatzen ari dira herrietara, beraien identitateak herrietan joratzeko eta herriak irautzeko, ez? Eta eraldatzeko beraien identitateetatik. Eta dibertsitate bat ere bai, egoteko herrietan zematen du. Bai, badago, esaten dute bakarri dagoela izateko modu bat herrietan, ez? Eta hori ere bai. Ez badaude modu pila bat izateko eta landatasuna bizitzeko, ikuste. Eta lan egiten duzue gehiago herrietan, gehiago hirietan, ere bai hor balantza dago erdiz erdi. Landatasuna da gure proiektua zeharkatzen duen ardatz ikusten nagusienetariko bat. Eta batez ere gure lana, gure proiektua egin genuenean zen landa eremutik landa eremuarentzat. Orduan batez ere egiten dugu landa eremuan. Egiten bai hiri handietan Tafalla, Tutera, Iruñan egiten dugula edo Iruñ herrian, baina batez ere egiten dugu landa eremuan. Lizarraldean, Salazar Erronkari, Baztanen, Eguesibar, Villafranca, Riberan, denetarik. Nafarro osoan ibiltzen gara eta ere bai adibidez hemen Araban egiten dugu Arabako mendialdea, saiatzen gara herriekin lan egiten. Eta hor zerbitzu esan nahi dut, non aurkitu zaituztegu, aldugu berezi aurkitu, ez?
landaren muan zerbait egiten, ze modutan. Ze modutan, pues, askotan formakuntzetan, pues, ditzen gaituzte formakuntza mota pila bat egiteko, batzuk formalagoak, pues, politikariekin eta teknikariekin, eta beste batzutan, pues, bai, eskola txikietan, elkarteekin, pues, biztanleekin, denetarik, pues, sexualitatea, harremanak, hizkuntza sexista, bueno, pues, denetarik. Eta gero prozesu parte hartzaileak ere bai egiten ditugu, diagnostikoak, no? Pues, zelan dauden herriak eta zer behar duten erabakitzeko berdintasun planak, ze lehen esan dudana, ez? Denaik hiri ikuspegia zuela ikusi genuen, eta guk egiten duguna da, gure lana herri horietara moldatzea. Orduan, deitzen gaituzte, pues, egiten dute batez ere aho-saho, ez? Deitzen enteratzen dira gure lanataz, eta deitzen gaituzte horregatik nik uste gure ikuspegia landa eremu ikuspegia delako, eta pues, egiten dugu pues, como lurreratu beraien herrietara. Eta herrietan zer ikusten duzu edo, zer mugimendu sortzen duzuela ikusten duzu? Jende gaztea etortzen da gehiago, zaharrak ere bai. Gehien bat mugitzen direnak dira jende heldua, emakumeak batez ere. Gehien kostatzen dena da gazteria. Gazteria mugitzea da oso zaila. Bai badaude herri batzuk non daude igual mobilizatzen dira gehiago, baina normalean dira da como sektore zailena. Eta emakume helduak dira gehien implikatzen direnak, gehien mugitzen direnak. Eta bueno, oso polita da, bai egia da askotan sortzen direla espazio intergenerazionalak, oso politak, baina bai, resistenteak gaude ere, bai. Eta hori egiteko, gazteriari iristeko, zer erronka ikusten duzue? Azteko sare sozialetatik sartzea, ze, bueno, gu gara horrekin gaude ikasten, ze ez gara oso onak sare sozialak eramaten, beti egiten dugu txantxa, ez? Guk aho-saho mandugula, ezagutu gaituztela, ze gure sare sozialak daude galduta, baino, gara oso txarra. Bueno, batxotan ere bai, ez lanak zurrupatzen zaitu eta... Bai, eta kostatzen da hori, baina bai egia da gazteriarekin lan egiteko faktore hori oso garrantzitsua dela. Eta bueno, pues, nik uste dela gerturatzea berdintasuna beraien... Bai, hori da. Eta gero beste aldetik igual errezena da, guk ikusten dugula, behartzea ez, baino, bai behartzen dituzu eskoletan edo institutoetan sartzen zaenean. Hori, pues, azkenean ez ari geratzen beste batez hor egotea. Egoteko orduan, bai nik uste institutoak eta eskolak direla tresna oso baliagarri bat gaztei heltzeko. Eta beharrezkoa dela hori institutuetan ere bai ematea, ez bai. Adibidez, aurten egin dugu proiektu bat pornografiaren inguruan Gasteizko instituto guztiekin. Oso potentea izan da, eta bai, azkenean daude behartutak joateko, eta denek entzun behar dute hori. Orduan, behartzen dituzu, baino... Da modu bat. Agian engainatzen dituzu bizka bat. Gutienez entzuteko, ez, eta... Bai, ze igual kalean ja ez dute parte hartzen ainerraz formakuntza edo tailerretan. Nola ikusten duzu edo nola ulertzen duzue zuek berdintasuna, ez? Gero nik uste dut horri egongo direla matiz pila bat, ez? Pertsona bakoitzak izango du pentsatzeko bera bat, orduan, baina zuek berezitik nola ulertzen duzue? Bai, pues gu berezitik berdintasuna ez dugu ulertzen intersekzionalitatea gabe. Osea, gu pentsatzen dugu pertsona bakoitzak baituela privilegio eta opresio batzuk, eta hori guztia ezagutu behar dugu, gero ekiteko. Esan nahi dute, ez da berdina emakume bat izatea herri txiki baten edo hiri baten, ez da berdina izatea emakume beltz bat edo emakume trans bat. Orduan guk berdintasuna ikusten dugu prisma horretatik, intersekzionalitatetik, eta hori ulertuta, gero ja ekin aldugu opresio guzti horiek ez lantzeko. Ez dakit, nik esango nuke hemendikan larri honetik jende gazte guztiari animatzea zuen ekintza guztietara joateko,
hori da gehien interesatu zaidana, eta mila esker zuen ateak irekitzagatik, eta berdintasunaren inguruan hitz egiteagatik oso interesgarria eta oso beharrezkoa dela. Mila esker zuei, hautsa emateagaitik eta bosgoragailu bezala izatea, bosgoragailua izateagaitik. Ikusi alduzu edo entzun alduzu, kontatuko dizut etzinela asko, etzinela aski, etzinela aske, etzinela erdin baizik eta azken, etzinela goitik, etzinela zutik, etzinela ibiltzen kale erditik, etzinela berriz ibiliko irriz, etzinela pasali buruz eta horriz. Aintzina, antzi ezina pentsatzen hasten naizen erotuko naiz pentsamendua erotiko da honela argi baizik eta itzal, ezinela inoiz behar bezain argal, etzinela ez eridazteko kapaz, ezinela erraz edo gatz edo latz, etzinela lasai.